Bueno, gugea bakaljau kolektiboa. Gizartean teknologia daukan inpaktoa aztertzen dugu eta horregatik Eraldalab. Eraldaketaren laborategiak antolatzen ditugu. Hemen atzean daukagu Donostiako lonja eta guretzako kofradiaren ideia oso garrantzitsua da delako nolabaiteko modu primitiboa langileak elkarrekin lana egiteko eta proiektuak aurrera ateratzeko. Landu nahi deguna da PBP ekonomia eta kooperatibismoa eta teknologiak ze abantaila eman diezaizkioken bi arlo horiei etorkizunea begira hainbat esparrutan lanean ari gehan jendea elkartu eta proiektu amankomunak aurrera ateratzeko. Olatu talkaren webunetik sartu daiteke, badaukagu ere eraldalab.net webunea, elementu hauekin ikusteko duten proiektuak baldin baditu norbaitek aurkeztu ditza modu librean. Oraindik izena eman daiteke eta programa irekia dago nahi dunak izena emateko.